guretzat etorkizuna eraikiz programaren barruan ekimen bat aurrera ematea aukera bada. Aukera gauza berria probatzeko babesarekin, zenolabait programak eskaintzen du hori, gauzak berriak asmatu, arriskuak ere jarrian, eta orduan aukera, batez ere aukera gauza hori proba egiteko, ikusteko prozesu horretatik antzera ikasten deguna, ze gauzak mejoratu ditzazkegu eta ze beste gauzak ez dakizkigu oraindik ondo konpontzen edo bideratzen, baina horretan jarraitu behar dugula lanean. Gure proiektua da elekaleak, eta elekaleak da proiektu txiki bat, kosorkuntza proiektu bat, babeserako auzo sare komunitario bat sortzeko, adineko pertsonak, baino adineko pertsona fragilidade egoera batean dauden hoie perfil hoiek zentroan jarri eta hoiek protagonistak izan da komunitatearen eragile desberdinekin elkarlanean ari ideatzeko nola izan beharko litzateke gerora begira babeserako auzo sare hori, babesa, laguntza eta baita ere rekonozimentua. Azken finean nahi duguna da zaharra izatea edo adinekoa izatea gure gizarte honetan ze ekarpenak egiten dio komunitateari adierazteko aukera bat.